Demoraldize hasi zanien gure helburu ezan izen igoti, bai alik eta aurrenen amaitxi eta betiko moduen playoff horretan sartzi, ezta? Azkenien aurton lau sartzen ziren playoffetan, gero egize dabe bai faktor kantza hori, etxien jokatzena garrantzitsu dela, baina ez gendu nahi izen Demoraldize presiño asko hasi, ikusitxe aurreko urtien zelan presiñoari jokatu gendun eta hain urrun heldu ginen, nik uste eta aurton ibilbide bardine jarraitzu dugula eta gure barik, entre komillas, ondo urten dela. Helburuek bastante mantendu dira, egize da, azkenien gure helburue Gabon aurretik ligi jokatu izen dugu eta horregaitzik partidu joatia izen da. Eta horren ostien bai egize da, Gabon aurreko hilabetien izan gendule kopa. Da kopa horreri ez totxaguna hainbeste garrantzi emon, da igual presiño hori bajatu gendun. Gero azkeneko partiduetan zelan ikusitzen lehengo gogoa zela, finalak bizitzan lehengoz Gerniken aldiela izen, geure buruen azkenien presiño hori sartzen da, ezta? Da irabazteko presiño hori, igual ez duzu disfrutetan hainbeste entrenamentu bakoitzen presiño dekozu, partidu bakoitzen presiño dekozu, baina kendute azkeneko ligako 3 partiduek edo nik uste dute partiduz joan garela eta ondo mantendu dugula. Azten joan gara, gainera urton nik bizitzan lehengoz bizi izen duten gauza bat izen da, aurre Demoraldizeri ez dutxagu garrantzia askorik emon, zan da egun, espliketako aurre Demoraldize normalien 2-3 partidu eitzen die, aurton ikusitzen zelan Demoraldiz hain luzie alzan izen, egin duguna izen da, aurre Demoraldi laburragoa egin, eta bakarri partidua jokatu. Eta igual lehengo partiduetan galdu aldozun partidu horrerik garrantzik itxi hau emon, eta garrantzik eiz hau emon Demoraldi bukaera horretan jenti ezelan helduko dan, eta zenbat jendegaz helduko garen. Alde kolektibotik nik uste dut oso ekipo osoa bete izen dugule, azkenien igezko jokalari asko mantendu die, batez badiez 10 postue dala beste danak mobitzen da bezena bardine izen da, Iker gure kapitain eta erdimeliegaz azkenien igeztik eta aurrera eroman deu, eta estrategi eta taktiko aldien asko lagundu deu. Orduen, azkenien beste mobitzeko orduen asko berrezagoa izen da, eta ez dugu hasi behar izen hazikerati Demoraldize. Alderdi individualetik, aurtongo Demoraldize nahiko ona izen da nire aldetik, gero egize da ikasketa direla eta ezin izen dutela jokatu, aurton gure izen duten beste. Gero, gueltean itxenien eta aukina bezenien minuto batzupe bai, azkenien disfrute alizen dut rubizetaz eta barriro jokatu. Mentalmente nik ez dutik herri gestinorik, azkenien igez herri guztizen mogitu gendun Madrilera, semifinal batzuk hemen kriston giroagaz, kriston jendetxie urbieta bete gendun, eta aurton hori baino honino hobia izen da. Aurton lortugu final hori izetie Gerniken. Ze pase da, Gerniken 1.500 pertsona, 1.600 ez da gizen bat egon ziren, baina foroa bete izan. Hori Gerniken ez da pase inoz, da ikustie Gernika hain bete eta holako giroa, eta hainbeste jenti egotie herri zen atzetik, niretzako irabazti izen da. Ez da gizerdeko Urbietak, baina diferentia da. Diferentia da guretzat eta kanpotia datorren jentientzape bai. Azkenien gure nivela bai, gure maili asko aldatzen da, etzien jokatu edo kanpoan jokatu, eta askok esango da, bai, zelain naturala da, bestiek artifiziala da, nik uste dut azkenien, ez dela hori, guk entrenetan dugun lekuen, eta gure ambientien, gure jarraitzaileekaz, beste lasaitasun bategaz jokatzen dugule. Ez dauz klub asko izenik esan barik, baina diena oso handizek. Euren arro bizegaitzik, kategori bakoitzen bitalde dekiez, batzuk 3, gero zoaz jokatzen euren herrira, eta 15 dauz ikusten, 25 dauz ikusten, eta esaten dozu, bakarrik arrobizegaz, halko bien bete zela guztize. Eta ja arrobitik kanpo dauzena, laguntzaileek, herrikoak, rubize guztiakienak, nik ez dut ulertzen hainbeste jende mobi dute, klub batek bestietan zelan eztan betetan, eta hemen ostera, igual hain arrobian dize eukibarik be, normalien urbieta beteta goten da. Euskal Herrubize oso ondo dau, baina gertatu nintzen dana da azken 5 urtietan beste kirol guztietan moduen profesionalizein dela asko rugbize. Orduen, lehengo mailan dauden taldien, zango neke 10-tik 8 hiri handizek diela, sponsor edo patrozinatzaile handizekaz, eta ja hori herriko hainbeste jente ez tekiela. Eta Euskal Herritarratan esan lehike Hernani, izeize dana dela Hernanitarra edo ingurukoa, getxok arrobi oso nadekola eta Euskaldun pilo bateaz jokatzen dabela,
eta Gerniken esan dugu muen, naiz eta hain arrobi handize ez izen, gero ikusten duzu partidue, eta Gernikar piloa dauz jokatzen. Orduan nik hori ikusten dut, ja Rubik goi-goikoa, azkenien diru ez hartu dela, eta profesionalizein dela. Igerri da, eta onerako eta txarrerako. Onerako igerri da maila asko hobetu dugulako, azkenien berton gauzen gaztiek maile pilo hobetu dugu, da bai Eneko Gorostiza, Andoni, Agustin, Roque, lehen eta bigarren mailan daroi ez jolkatzen 5-6 urte, eta oin kriston maile dekie. Fitxajiek beste edo gehiago batzuk, eta hori asko igertzen da. Gero beste bateko, gogorraua, aztien 3-4 entrenamentu, aztien 3-4 bider gimnasiora, aztien bideoak, taktikoa, zela jokatzen daben bestiek, azkenien parte honak eta txarrak dekoz. Nik azkenien 2 urte daro batez oposaketak prestatzen zuhiltzailerako, eta igez bai jarraitzu naben rugbira jokatzen, baina heltzen da momentu bat buruek ezin dabela gehiago. Buruek gehiago ezin dabenien, ez tozu moten maile, ez da ikasketetan, ez da rugbi zen. Eta profesionalismo hori egiten bazun 3-4 bider etorrien trenetan, gogo barik eta motivazio barik gatza da. Orduen momentu batzutan hartu bidea erabakizek, onak edo txarrak ez dugu jakingo, baina niri gogorrain jat, etortie batez behetzeko partiduetan, ikusti jentie dana emoten, eta ezin izetik jokatu. Eta hori gogorra guain jat, semifinalak apurua jokatu hortien, eukitzie proba fisiko bat nire kasuen, ezin nintzela lesioneu, azkenien nire etorkizune dalako, eta igual nire bizitzan behin gertatuko dan Gernikako final bat, ezin izetik jokatu. Pentsena bena baino hobeto gestione dut, azkenien ekipoa gazego nazelako, ja neure buru ezagutzen dodalako, eta zelaira sartzen zaiatzen itxen denpora guztizen. Bai txutadoran ti esaten danagaz, uregaz, bestien joaten, ekipoa egoten eta zaiatzen sentitzen neuretariko bat. Ze kanpoan egongoan itzen geldi, nik ez dakiz erreingo naben, baina ondo nitzen egongo. Taldien atletik normalien babesa eukidot, bai Kroaziara joan itzenen bai ikesten Erasmus programan. Urte horretan igonen gendun eta final bietarako da finala eta gero playoff hori jokatzeko etornitzen. Eta urton eukidot aukeri hueltetako. Azkenien entrenamientok az jarraitzen badozu, nik naiz eta rugbyzeragaz ez jarraitzu, nire prestakuntza jarraitzu dut, gimnasiora joan izenaz, korrikan, kardiobaskularmente jarraitzu dut eta fizikamente izenaz kapasa. Eta hainbeste urte rugbyzen egon eta gero jarraikotasun hori emoteko kapasa izenaz. Batzutan gogorra izeten da, ze entrenadorak parte hon batetik nigan konfiantza izan dabe, eta parte txar batetik konfiantza horrek egiten dutxu zun lan zain nahi osu nien egon, igual eukitzi euren mesutxuren bat edo euren deiren bat etorteko. Da posgarri ze da, baina azkenen bebai, hori. Nik baloreta dut ondo, ze ni hasi nintzen urtetik, dana bizi izen dut. Nahi dut esan, lehenengo urtien egon nintzena lehen mailan, bigarren mailara joan ginen. Bigarren urtien egon nintzena, bigarren mailan, lehenengo mailara joan nintzen. Urduen igon dutez, bi jaitxiera fase eta bi igoera fase bizi izen dutez. Gero presidente aldaketa hori bebai bizi izen dut, aldaketa bat zaiatzen da bizena apurke eta bere resultauek emoten hasi dana arro bizen bebai. Eta ikusten da, badoala aurrera, baina klub baten lan handize dau eta lan handi hori askotan jendiek ez dugu baloretan. Nik uste beti dagoela hobetzeko gauzak. Beti dago hobetzeko gauzak, egiten duzu entrenadoragaz berba, eta beti dago hobetzeko gauzak bai kolektiboan eta bai individualean. Eta nik uste dut hemen hain kirol komplejua izen da, nik uste dut rugby egizte duten urtien bebai, hori hobetzeko gauzak auki izen dut zela. Ni presin horik ez dut eukin inoz, herritarran aldetik. Herritarran aldetik beti animoak, galtzen dugunien animoak, irabazten dugunien geguaz egoten dire, eta herri zen inoz ez dut bizi zen hori, venga, irabazien bizuez, venga, animo urtengo deu,
eta beti oso ondo. Herritarrekin azkenien bebai ezagune gara danok, ez da etorko normalien bat ez dozuna ezagutzen esaten lekuz kanpo dauen gauza bat, eta sorte hori dugu. Nik esan honek habitat naturala gurie elite maili dela, baina aurton, heldu garen lekuran bizino asko eukidogula lehenengo mailara joatia. Azkenien bebai, etxekoan jentiek, naiz eta ez da igual gozoena entzuteko, ikusten dugu ze bidaia dauzen leku bakoitzien. Adibidez kasu honetan, Sevilla eta Barcelona bajatu die elite mailara, eta gora lehenengo mailara Madrid egon da. Orduen urren urtera begire, bi bidaik izau dekozuz. Lehenengo mailan dekozu Bartzelonan bat Labilan, eta 5 ordutik gora ez dekozu besterik. Bigarren mailan bai. Orduen habitata gurien naiz eta elite maila izen, beti topetan dugu gora joaten eta urton, egiz esan nik individualmenteko gogeiza dukidot urren urtien horrezko mailan egoteko aukeriauko bagenduen. Salto handize da, eta guk hain igual elite mailan ez dugu igertzen hainbeste, sortez, dudak egon ziren elite maila honeri buruz, baina kriston desizioa hartu izen dabe, dana gauz antzeko mailan, presupuestoa naiz eta berdin izen antzekoa, eta zoazen partidu bakoitza lehiatu egin lehenengo mailan egote zinenean, igual etorte zinen Valladolidetik 50 punto jasota. Lehenengo bigarren mailan egote zinen, joate zinen beste ekipo batera eta igual 50-etik irabazte zen duen. Baina bai badakize lehen esan dugu moduen, hiri handizek, sponsor edo patrozinadore aldetik iner gehiago dekila, eta iner hori da diru horreri esker, maila bat gehiago dekila. 2 urtetan finalera helduta gero, ez dut izango finalera heltzi izen behar dela helburue, baina bai playoffetara bai edo bai zelkatzea. Ikusi da 2 urtetan maila handizeko gula, naiz eta fitxaje batzuk aldatu herritarron edo herriko jentien inarragaz lortu dugu bizetan heltzi playoff fasera eta gainera ez laugarren, igez bigarren eta urton lehenengo. Orduen urren urtera behire ezin dugu listoie bajatu eta playoff fasera nire ustez bai edo bai salkatu egin behar gara. Oso finkotute dago. Nik futbola ikustera benien pentsetan aben, askotan jokalari zen erruedala naiz eta entrenadorari esan. Eta oin ikusi dut ezetz, entrenador batek edo bestiekon jokue oso desberdine dela. Gorka gazi 4 urte edo erango doguz, baina lehen beste entrenadore bategaz egotezan, baina Gorka eta Aitor bi entrenatzaileekaz 2 urte dara guz, eta gauzak argi deki ez eurek. Eta eskertzen da entrenadore batzuk gauzak argi eukitxie, eta zuk hori plasmea lizeti ezela izen. Eta hurren urtera behire nik usteot eurek ez da bela aldatuko gauza asko, etxeko geizeno jarraitzen bagun eta fitxaje kuadriatxu batek jarraitzen badaben, oso errez egingo dugu zela temporada zigeran gauzak, eta horrek aldaketa nabari bat euko dabela ekipo barri zen edo desestrukturauen artien. Ikusten dut maila handi dauela Gerniken, baina gai dau maila handi bat jendik ez dauena nahi lehenengo mailara heldu lehen esan dugun asteburu luzie gaitik. Azkenien aurton Gernikarron artien naiz eta asko izen gaztiena 24 urte eukideuz. Orduen esaten dozu, eta honek 24 urtekoak eta gora izten da benien nor datorratzetik. Urden hor dau, lantalde barrize eta presidentzia eta eitzen dauzen lana, ator jentie suba mazortzitik bebai, Gorka Kajigal, dau jokatzen Euskal selekzioagaz, dau jokatzen Espainiako selekzioagaz, 18 urteko azpiko zein nazioan txapelketik jokatu deu, eta badau. Baina auki behar da bena da motivazio hori jarraitzeko borrokatzen eta jarraitzeko Gernika hor goizen egoten.